Gutzagoan lagunarteko sariketa bat, baino gehiago lagunarteko saio bat, ondo pasatzea etortze ginena eta ondo pasaraztea. Eta agoratzen hori irazen urten pena hartu nola, gehiago atatzik ez nola izango bai, eta neukena eman ezan sensazio publiko gehiago mezizun sensazio engeitu nintzean, baina hoxe pasauan da, bukauan da, kitxo, irazte urten bukatze horrek pena emate bai. Batik bat, esan zuen bezala, on garaien asko zelen bezala, gue garaien etzola gola sariketaik. Bertxotan, sentitu lehken sensazio honena o pozik haundina o, etzia, no, esan, akordatzen o, kartzelako bigarren bertxon, errepikapenen jende getziala txaloka eta uiuka eta bukatzen etziala utzi eta nionege, otzikara eta alago zirrara sentitu nehatzia irugarren hola kantauko non. Baina, bai, horrekin akordatzen hau eta oso horitzapen hona eta gero kantatzeko de, etziat, eseita eta netzako horrek alderdi handiedik, netzako. Niko batzenak gure aurretik, nola ziren, Zeberio eta Aitxola eta Begiristain da lehorretako mugika esan dekena, otaino bat ebauan. Bai, urnitako otaino bat ere. Eta hor, bazuan hor erremesa bat, gero zepaizarin da bilizenak, zepaizari ainorgako orixen ere bai. Gero dugu beste talde bat ateak inuztean, hor iruita amasei mezazpi inguru hortan, eta gero beste gure atzetik beste labeka bat talde bat etorri joan, ordu eskolarteko geha zitu orduako, Euskitza eta Sarasua eta gure atzetik ordu zituan, Jokin Solozabal da Aristorena eta Ita, baina zuek ere eskolarteko tik pasauta, hortzuan mugarri bat. Eskolartikotik pasauta. Narbarte eta Elortza eta... Agoratzen hauk, zeana nola ginen Juan Mari Lekonana zehatzea eta garrera bat egin zioan, bazaukelako holako movimentu bat, kantatzen zuenak bersolaritza promozionatzen hastea, hori beti falta izan zala, da kriston, abonu eman zioan areke, zue gazte mazeatek, gaina kuadrilla urtetik bersolari irtengo du, daula. Eta hemen egin gendunen lehenengo urten, zein etorri ziren, Jose akordatzen da bezala, iraulai eman zietzaioan, Lazkano eta Luzio joan, paile iraulai, bigarren Florentino, da gero joan, Zeberio, Lehorretako Mujika, Txaluze, Zerengoa, eta Lazkautxekin hiloba, Felipe, Barandiera. Eta hori, nahiko saio politik izan. Nik uste duendik arrakasta handi daukela, ikusi bestik ez dago txartelan nola saltzen dien, bi astelen hau dauneko askotan bukauta baten dien, txartelak. Zerati hauken nolako arrakasta, ez da nik nire garaiko, Ibani eta hogeia hitzen nien, Osinalde kristona zala, igual afari formato nahikia berezia da, ez da besteleko askotan nola iken den sariketaik. Ez da garbi dau, arrakasta eukidola, ikusi bestik ez dau, gabirin nolako bertso zaletasune sortu dan, seguro nahu asko honekatik dela, Osinalde sarikatik dela. Gazte talde bat juntatzen gara osteunero bertxotan egiteko, eta gero, guain aurten sortu du bertxo eskola umek ere, eta emezortzi ume, o zer da bertxo eskola, orduan. Mikel Eglen esan domezela, bada ikur bat, gabirintzako Osinalde sarie, eta da ikur bat, gero erantzun hori eukidona, herri oso bertxozale bat, eta da, Gabiri, Osinalde sariari esker. Ikusi bestik ez dago, egunen bertan zenbat jende lan, aurretik antolakuntzan, zenbat juntatzen gehan hemen, gaie prepatzeko garaien kriston taldea juntatzen gehan, afaria prestatzeko, zerbitzeko, daneako. Osea, nik uste, herri hartu dola, Gabirik hartu dola, bere
hartu du ez, hola, herriko txapelketa bezala, o sariketa bezala, eta bizi doan gauza bada herrik. Gero, ez zigat asmoduen beti, baina guk ibili deun zera bintzat izan dek sariketak eta egiteko batzuk izaten diek, guk harriko zutia legek eta a pasar por el aro, baina hemen nahi hau izaten diau, haitu, besonarik zen nahi doon, gutxi ora bera, pixkat, danan guztua inezko saio bat prepatzea. Hori ez dek, batzu igual personari zen mailan ez bazai gustatzen, albalin urte bat zupasetagon kendu. Da, hor usteat saia behala eta hori... Lozpure, bai. Bistantzeak, personari danak honea torri nahi dira. Eratzailetan, oain, importantena hau da gula. Honezek itzikik dundaren... Nik informazioa. Baina, informazioa gu behar dira. Bai, noski. Ze invitazio gutiko. Alegie, Gabiri magarri ez tala gelditzen. Oain goierri nindazio gila. Enola egiten dan eliminatoriak egiten dien elkarte hoitako jendekin konta egiten dira. Normala hori. Eta gaina nahi diau, elkarte horik behaiek antolatzea eta aukeratzea eta dana. Batzu jetzai hau txein berriz. Osea, ja horta goatz, igual, bi aldiz kantau, eta irugarren kantau gelditu beharko du, eta pena da, baina, klaro, eske, eta alare gelditu geha, beste egundoko zerrendakin da, deitu ezin da, leku ikiztablako. Pena harriko, Bai. Baina hori seinale hona dek. Iraztua momentuan, bukaudek, ez zeuken beste inoa, bai Lizarri ongoan, deitzen bazien, eta beste iketzoan, da orduan seinalde ban, Oasioa, bezala. Oan, hautza kantau, eta irazteko bildurrez esateko. Oan, pena esateko, oan nun kantar leheneko ize. Olako giroa aten, olako zea aten. Nik usteat, olako zea sariketa gehiago montatzea, una izango litzekela. Bertsoarintza behintzet, gutzako behintzet ikera garria ban.